Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur azaroak 14, osteguna, bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik, Olatz Salvador musikaria izango dugu. Zainak eman bere azkeneko lana aurkeztera dator eta Indara Aretoan 29ean emango duen kontzertuaren inguruan informazioa ematera. Eta beste alde batetik, Ainhoa Ruizekin egongo gara hizketan T-diferentziako kidea dena. Euskara Bideak T-diferentziarekin batera Gora Fest 2024 antolatu dute. Eta edizio berri hau aurkeztera dator Ainhoa. Baina hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, Kristo aurreko 1155. Urtean dokumentatua dagoen lehen greba egin zuten Egipton. Urte batzuk geroago, 1854ean, Flora Tristan pentsalari feminista eta sozialista hil zen Bordelen. Egun berean baina 1980ean, 3 egunez luzatuko ziren istiluak hasi ziren Berlinen, 1500 polizia 13 eraikin okupatu ustera joatean. Eta bukatzeko 2016 urtean Guardia Zibilak Altsasuko 8 gazte atxilotu zituen. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Ostegunean Negu Hurbilak filma eta solasaldia egongo da Nafarroako hizkuntza eskolan. Negu Hurbilak filmaren emanaldi eta solasaldia antolatu du Karrikirik Nafarroako hizkuntza eskolako areto nagusian. Mikel Ibarguren eta Ekain Albite zuzendariak eta Ritxi Lizartza ekoizlea arduratuko dira filmaren osteko solasaldiaz. Arratsaldeko 7etan abiatuko da eta gonbidapenak Karrikirin eskuratu daitezke. Ostiralean alde batetik Antsoaingo kultur aroaren baitan Urizpi, Aizpak eta liburu debekatua escape room edo iesgela egingo da Harrobi gaztelekuan. Urizpi, Aizpak eta liburu debekatua escape room edo iesgela antolatu du Antsoaingo udalak. Berdintasunaren aldeko jarduera da eta bertan gazte talde batek probak gainditu beharko ditu. Kodeak eta enigmak destifratu, giltzarrapoak eta maletak ireki, 20. mendearen erdialdeko bizimoduan giroturik dago eta garaiko emakumeen bizitza du ardatz. 12 eta 16 urte bitarteko gazteei zuzenduta dago, doakoa da eta Harrobi gaztelekuan egingo da. Beste alde batetik, Ze Artista Talent Showa egingo da Zizur Nagusiko kulturetxean. Ze Artista Gazte Show Talent lehiaketaren 8. edizioa da aurtengoa. Herriko artistak ezaguneko eta hainbat arlotan dituzten trebetasunak artistikoak gozatzeko aukera. Dantza, kantua, imitazioak, umorea eta bar. Arratsaldeko 7etan Zizur Nagusiko kulturetxean. Larun batean, alde batetik, Biltokiko mus txapelketa egongo da Txantreako Euskaldunon biltokian. Biltokik mus txapelketa antolatu du. Bikoteko 10 euro ordaindu behar dira parte hartzeko. Partidak hasi aurretik musaren hizkeraren ikastaroa antolatu dute, eta ondoren, nahi izanez gero, bazkaltzeko aukera izanen da, 15 eurotan. Beste alde batetik, emozioetan zehar bidaiatzeko kontzertu txundigarria egongo da baluarten ikusgai. Ikuskizun musikal honetan emozioak gure emozioak bereizten, estimatzen eta bideratzen lagunduko digu. Beethoven, Pekoviev, Strauss, Korsakov, Mussorgsky eta Chopinen musikaz lagunduta besteak beste. 7 emozio landuko dituzte emanaldian, umorea, gogoeta eta musika uztartuz. Arratsaldeko 6:30 hasiko da txikiendako emanaldia. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian PPek autogobernuaren aurka egin du senatuan, baina ez du trafikoaren transferentzia geldiaraztea lortu. Eskuinak betoa jarri dio Lorafnaren erreformari, Guardia Zibila kanporatzea dela arguriatuz. Nafarroako gobernuak espero du behe ganberak izapideak azkartzea, eta urte amaieran edo urtarrilaren hasieran estatuko aldizkari ofizialean argitaratzea.
Argazki nagusian Malaga dugu, Dana Berriak utzitako ondorioen ondoren. Titularrean, Dana Berri batek alerta egoeran jarri du Malaga. Grisa koloreko berrian, Nafarroako zientzialari batek diabetesa ikertzeko elkartea sortu du. Honen beheko berrietan, alde batetik Iruñak baimenik gabeko etxebizitza gisa erabiltzen diren etxabeak ikuskatuko ditu. Beste alde batetik, Volkswagen Nafarroa aktibo handia dela esan du industria ministroak. Jarraian, sexu indarkeriaren aurkako zentroak 258 emakume hartatzen ditu 7 hilabetean. 16.016 egun Naparraren gorpuen bilaketa berria zinema aretoetara iritsi da. Hauen beheko bi argazkietan ezkerrekoan Trump eta Biden ditugu. Titularrean Bidenek eta Trumpek trantsizio lasaia jarri dute martxan. Bestean, Ante Budimir osasunako jokalaria dugu. Titularrean, Budimir osasunarekin partida ofizial gehien jokatu dituen 3. atzerritarra da, 150. Eskuineko berrietan, goikoan, Pepek Riberari egindako jazarpenak Europako batzordea arriskuan jarri du. Behekoan, Nafarroa aurten 2,5% haziko dela kalkulatu du BBVak. Diario Navarraren titular nagusian, Nafarroako enpresak industriaren legea kritikatu du zehaztasun eta anbizio faltagatik. 300 alegazio baino gehiago aurkeztu dizkiote Nafarroako gobernuaren zirriborroari. Argazki nagusian, emakume bat ura belaunetaraino duela Malagako kale batean. Titularrean, Dana Berriak Malaga urez bete du. 4.000 pertsona inguru etxetik atera behar izan zituzten, baina ezen kalte pertsonalik izan. Eskuineko berrietan, alde batetik Pepek eta Voxek senatuan betoa jarri diote trafikoat Nafarroara eskualdatzeari. Beste alde batetik, Nafarroa hazkunde txikiena izan duten 5 erkidegoen artean. Jarraian, Inik bere lehen inbertsioa egin du, 8 milioi rangijetzat. Gainera, ia 30 abesbatzak abestuko dute bere kabuz Nafarroaren egunean. Goiko berrietan, batetik Ilundain Fundazioa 40 urteko zerbitzua. Bestetik Erdialdeko enpresetako presidentea. Bukatzeko Unai Laso lauterdiko finalaren aurrean. Gararen titular nagusian, Bilbok urtebetez geldiarazi ditu etxebizitza turistikoetarako lizentziak. Udalak iragarri duenez, turismo erabilerako pisu eta logeletarako lizentziak ematea eten du, kautelaz urtebetez. Argazki nagusian, Donald Trump Joe Bidenekin bilduta bulego obalean. Titularrean, Trump bere Dream Teama konfiguratzen hasia da. Erdiko berrian, babes ofizialeko etxebizitza libreak erostea proposatu dio EH Bilduk lakuari. Eskuineko berrietan, alde batetik, Floren Ahoizen hitzetan, funtsezkoa da epe luzerako begirada bat izatea. Beste alde batetik, Israelgo armadaren eraikin militarrak Gaza okupatzeko. Jarraian, Durangok Plateruenea 2025ko bigarren zatirako berriro irekiko duela iragarri du. Azkenik, Roberto Olabek Erreala utziko du ikasturte amaieran, premierren eskaintza batek tentatuta. Berriaren titular nagusian, Mosoek atxilo hartu dute 2025an desagertu zen Irungo andre baten senarra hilketa egotzita. Tarragonan desagertu zen 54 urteko emakumea eta senarra Bartzelonan atxiki dute. Giza hilketan gorputza ezkutatzea eta tratu txar fisiko eta psikologikoak egitea leporatzen diote. Andrearen gorpua ez da agertu eta gizona espetxean sartu dute. Argazki nagusian, etxe bizitza turistiko baten plaka Bilboko zazpikaletako atari batean. Bilboko udalak etxe turistikoentzako lizentziarik ez du emango urtebetean. Goiko berrian Roberto Olabek Erreala utziko du eta Erik Bretosek ordezkatuko du kirol zuzendaritzan. Beheko berrietan alde batetik erabakitzeko eskubidearen aitortza eskatu dute Arabako batzar nagusiek. Beste alde batetik zaindariak zaintzeko. Iridia eta Novakt giza eskubideen aldeko elkarteek gardentasun neurriak hobetzeko eskaintza plana aurkeztu dute Nafarroako parlamentuan. Jarraian, EAEk 14 zerga kudeatzeko gaitasun handiagoa izatea onartu du Madrilek. Gainera, Durangoko udalak 2025an irekiko du Plateruena musika aterpea. Azkenik, geroa ziurtatzeko euskararen transmisioan jauzia egin behar dela adierazi du Pradalesek.
Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Txibitek egonkortasuna eta hazkunde ekonomikoa nabarmenduko ditu. Nafarroaren egoeraren inguruko eztabaida eginen dute gaur Foru Parlamentuan. Eskuineko berrian, goikoan, Cesar Laianaren hitzetan, interesgarria izanen da ikasleen ahotsa entzutea memoriaren inguruan hausnartzen. 400 ikasle eta irakasle baino gehiago izanen dira memoria duen historia hezkuntzan nazioarteko bigarren kongresuan. Biltzarra Nafarroako Gobernuko Memoria eta Bizikidetzako Kanpo Ekintzako eta Euskarako Departamentuak eta Nafarroako Unibertsitate Publikoak antolatu dute. Gaur hasiko da arratsaldean. Memoria gaiez aritzen diren arituak izanen dira, baina baita ikasleak ere. Cesar Laiana memoria eta bizikidetza alorreko atalburuak uste du garrantzitsua dela gaztei ahotsa ematea. Behekoan, Esa Urtegiak ez lukeela uholde handirik jasanen ohartarazi du Rio Aragon taldeak. Esa Urtegiaren handitzearen kontrako taldeak Rio Aragonek ohartarazi du garaiz daudela oraindik urtegi horren handitze lanak geldiarazteko. Segurtasun arazoak sortuko lituzkeen proiektu irrazionala dela uste dute. Euri jasa handien aurrean segurtasuna kinkalarrian jarriko lukeela jakinarazi dute. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Olatz Salvadorrekin gaude. Kaixo, zer moduz, Olatz? Kaixo, ondo eta zuek? Oso ongi. Bueno, zainak eman da zure azken lana, ezta? Eta azaroaren 29an, ona Iruñera etorriko zara, Innara aretora. Bai, hori da, egin ditugu ja kontzertu batzuk, egon gera Oñatin, egon gera Errenterin, Gasteizen, eta, bueno, orain Iruñaren txanda izango da. Eta nola definituko zenuke zure azken lan hau? Jo, ez dakit zer esango nuke nahiko sorta dela. Ez dakit kontzeptuala ere izan daiteke, eta desberdina, agian. Eta zergatik aukeratu zu izen hau, zainak eman? Jende askok ez dakit, eta nik ere ez nekien, baina zainak eman susmatu hitzaren sinonimo bat omen da. Eta ni ibili naiz zain hitzarekin jolasean kantetan zehar, esan nahi desberdinekin, eta zainak eman esan molde hau zetorren ere nik kontatu nahi nuenaren arira. Eta zer da disko honetan kontatzen duzuna, zein da gaia? Justo hori, ibili naiz zain hitzaren bueltan zain badelako itxaronaldia, izan daitekelako zaintza, bada baita odola garraiatzen duen odia, itxaronaldia, sustraia, erroa, eta beraz, esan nahi horien baitan topatu ditute gauza interesgarriak eta ibili naiz hor argi bilaketa baten prozesuaren baitan. Zure diskoa, introan edo, munduko minez esnatu naiz esaldiarekin hasten da. Zer esan nahi duzu honekin? Hau idatzi nuen justo Palestinako bonbardaketak hasi ziren momentu hortan, urriaren 7an, iaz, eta izan zen holako desahogo bat, botaka egite bat izan zen, eta apuntatu nuen testu hau dena ohar batean, eta azkenean niri behintzat eragiten diatela munduko gertakari bortitza hauek, eta gustatuko litzatekeela beste erabatekoa izatea. Eta momentu honetan, ze min identifikatzen dituzu munduan? Hainbeste daude ez. Pentsatzen dut, konflikto armatu guztietan daudela, daudela min pila eta desastre naturaletan, ikusten ari geran bezala, erailketetan eta bortxaketa matxistetan, egon daitezke min egia esan. Eta, zenbat kanta aurkituko ditugu azkeneko diska honetan, ze gai da bakoitzean, ze gai lantzen duzu bakoitzean, eta haien artean erlazionatuta daude? 10 kantaz osatutako lana da, eta lehen aipatu bezala,
bilaketa abiatu zen zain hitzaren buelta hortan, eta saiatu ginen ekoizpen estudioan kanta bakoitza lotzen zain hitzaren esanahi batekin. Eta nolakoa da zure konposatzeko momentua? Noiz etortzen zaizu inspirazioa? Bueno, ez dago momentu bakarra, eta ez dago ere ez magiarik inspirazioarekin. Askotan agian, orduak sartu behar dituzu, ez, gauzak atera ahal izateko, eta beste batzutan pentsatu gabe datorkizu zerbait agian momentu hortarako proposa ez den momentu batean. Baina, agia esan behar dut ez dela bat ere lineala nire prozesua, eta orduan, eta gainera ibili naizela nahiko lehorri dei aldetik eta beraz ez ezkite hainbeste gauza bururatu eta ibili behar izan ez ni pixka tiraka. Eta hainez aproposa den momentu batean inspirazioa etortzen baldin bazaizu, zer egiten duzu? Gelditzen duzu egiten ari zarena? Uzten dut eta puntatzen dut, ezakit justo lokartzeko momentu hortan adibidez faena bat da, zenik gainera zaitasunaz galdukartzeko baian. Baloratzen baiti dira oso ona dela, altxatzen nahi eta puntatzen dut. Eta zerbait serioa edo garrantzitsua egiten ari bazara? Segun momentu hortan nire egin ezakedan hortik edo ez, baina bestela saiatzen ez gogoratzen eta libre dakar momentu hortan apuntatzen. Eta zenbatgarren diskoa dugu oraingoa? Zenbat urte daramatzazu musika munduan? Musika munduan 10 urtetik gora ja, eskakitan taldearekin ibili naiz eta atera genituen hainbat disko. Eta gero duela 6 urte atera nun lehenengo diskoa nirea bakarka. Eta ordurako banera matzen 4 urte eszenatokietan, baina era informal batean eta ez neukan horrela proiektu seriotzat egiten nuena. Eta behin disko atera eta hasi zelaia beste dimentsio bat hartzen. Eta 2021 batean atera nuen bigarrena, hau izenekoa, lehenengoak zintzilik du izena, eta hau 3. izango litzake, 3 urtetik behin. Eta zer nolako bilakaera egon da bi disko horietatik onaino? Egia esan disko bakoitzea saiatu naiz prozesu independiente bat edo egiten eta sentitzen saiatzen ez baldintzatzen orain arte egindakoak, baina egia da hau izan dela 3 desberdinena eta arriskatuena agian beste alde batera joan naizelako, agian ez direlako hain familiarrak soinu hauek hemen eta sentitu etela bertigo puntu hori agian orain arte nerekin izan duten jendea galtzeko beldurrez edo. Eta estilo aldetik, ze estilo zuten beste biak eta ze estilo dauka honek? Ezakit definitzen hain erraiz uste, hiruak nahiko poperoak direla. Baina, azkenean estetika pixka desberdina izan daiteke lehenengoan gitarra akustikoarekin hasi nintzen, naiz eta egon elektrikoa eta naiz eta elektronika ere bertan egon. Bigarrenean gitarra elektrikoa dago presenteago, naiz eta elektronika ere badagon, eta naiz eta akustika ere badagon, eta 3. honetan naiz eta bi horiek badauden elektronika da pixu gehien hartzen duena. Lehen aipatu duzu disko honetan arrisku handiagoak hartu dituzula, zer nolako arriskuak? Lehenengoa Kataluniara joan naizela prozesu guztia bertan egitera, baina Lex izeneko herri batean izan naiz eta 5 egonaldi egin ditut 6 hilabetetan zehar bertan, beraz, hasteko hor badago ere beste arrisku puntu bat, jende berri eta ezagunarekin lan egitearena, ekonomikoa ere bai, azkenean prozesu desberdin batean murgiltzeko saltori ere bai, nire musikariekin ez lan egitearena, badaude horre hainbat kontu ez, eta estilo aldetik, badaude iluntasunean sartu gaitzaketen kanta batzuk, soinuak zikintasunez beteta daude, efektuz eta pixat prozesatuta dago dena, eta agian hori ere izan daiteke arrisku bat ez bere hortan. Eta zergatik animatu zara aldaketa hauek egitera edo arrisku hauek hartzera?
Behar batetik abiatuta esango nuke pixkate evoluzio baten bila edo bintzat aldaketa baten beharrez. Eta azkenean iruditzen zait bide artistiko batean beharrezkoa dela aldaketak egotea eta arriskuak hartzea ez. Eta oso horrexan litzakela nik orain arte egin dudan hortan gelditzea eta gian, ezer mugituko ez balitz, seguruago sentitu zaitezke ez, baina pentsatzen dut arrisku bat hortik datorrela eta nire kasuan behar batetik abiatu zela ez, gauza desberdinak probatzeko grina eta artistikoki hazteko edo behintzat bide desberdinak hartzeko borondatea. Eta hainbat kolaborazio aurkitzen ditugu diska berri honetan, ezta? Zeintzuk dira? Bai, kantatze horri dagokionez, Izaro egon da alde batetik, Zerbaiten zain kantan, eta bestalde Alba Morena zaratago izeneko kantuan. Eta, letrei dagokienez izan dut laguntza. Izaro Bilbao egon da bai Etzi Damuz eta bai Zaldi Zuri bat kanten atzean. Oian Arana eta Lire Bargas basan kantuaren hitzetan, eta Itziar Ugarte han topatzen dutena izeneko kantuaren oinarrian zegoen poeman. Eta denak emakumeak dira, hau kasualitatea da, edo apropos egin duzu? Iruditzen zait, denak gizonak direnean ez dela galdera hau egiten ez, eta justo horregatik garrantzitsua dela emakumeekin lan egitea. Ez da izan aukeratutako zerbait, baizik eta azkenean nik miresten duten jende asko emakumezkoa dira eta gustatzen zait bereekin lan egitea. Gainera musikain maskulinizatua dagoenez beti eskertzen da energia askotan desberdina izan daitekelako. Eta hori kasu honetan ez dut erabaki bezala hartu. Dena emakumeekin ingo dut baizik eta inguruan tokatu ditudanak edo erreferente direnak izan dira. Osea, modu natural batean sortu den zerbait da, ez? Bai, azkenean naturala gauza gutxi izaten dira, baina ez da behintzat holako autu guztiz arrazional bat izan. Eta nola ikusten duzu euskal abesle emakumeen egoera? Hasteko gustatuko hitzaiak ez hitz egitea abeslaritaz bakarrik, baizik eta musikarietaz ez, azkenean musikariak gutxiago direlako edo garalako, eta ehuneko 15 iristen geralako euskal panoraman, euskal autonomia erkidegoan ez, oso zifra tristea iruditzen zait, eta pixkat nekatzen naiz entzuteaz mediatikoki emakume pila bat ateratzen ari direla, ze azkenean errealitatea da gizonak askoz gehiago direla eta superespazio maskulinizatua dela, eta guk lanera goazen bakoitzean ehuneko 80 gizonak direla gutxienez, ez, orduan. Iruditzen zait, agian irudialdetik ez dela realitatera egokitzen ari, ze jende guztiak kanpotik esaten digu zenbat emakume gauden, ez, eta gero barruan zaudenean proportzioak oso desberdinak dira. Eta zu, sektore honen parte izan da, ze faktore identifikatu dituzu hau gertatzeko? Uste dut espazio publikoaren afera dagoela eta hori oso garrantzitsua dela, azkenean ez gaituztelako ezi leku espazio publikoeko okupatzeko ez, eta pentsatzen dut guztietan gertatzen direla horrelakoak, emakumeengan badaudela exigentzia batzuk ez digutenak uzten espazio hauetan eroso egoten, eta ez gerala sentitzen gai askotan, askotan ere ez gerala sentitu gure lekua denik, askotan ere erasoak izan ditugulako, badaude faktore asko, ez, askotan izan daiteke prentsako norbait, publikoko norbait, hipersexualizazio handi bat ere badago, eta badaude faktore batzuk ez dutenak asko laguntzen. Hasteko lehenengo pausoa emate hortan, askoz gehiago kostatzen zaigula emakumezkoei, eta hori ere aztertu beharko litzake, ze musika eskoletan emakume gehiago daude, gizonak baino eta gero salto hortan galtzen ditugu. Eta
Eta, bueno, referentzialtasun falta bat ere egon da, ez? Agian, orain gero eta referente gehiago dauzkagu, eta ja gero eta aitzakia gutxiago, baina, bueno, gara askotan ez ditugu eduki, eta ni ere askotan eskoletara joaten naizenean esan diat ez dutela inoiz ikusi agian emakumezko bat gitarra elektriko bat jotzen, ez? Orduan, harri-harria iruditzen zaigu, baina hau gertatzen da, eta oso jende gaztearen artean. Eta musikan daramatzazun 10 urte hauetan aldaketa bat nabari izan duzu? Bai, egia da hasiera batean askoz bortitzagoa zela eta askoz normalagoa, ez? Bani izan naiz atortxurrok jaialdiko emakume bakarra eta inor ez da harritu, ez? Eta inor ez da agian ez da konturatu. Jende gutxi izango nuke, ez inork ez zuen bere garaian ezer esan publikoki behintzat, eta bertan ere, orduan nik topatzen dudanean egoera hori non 60 gizonekin nagon harritzen hau eta tristetzen hau pentsatzeak hau dela normala eta inor ez dela konturatu hontaz. Eta normalizatu dugula egoera bat niretzat oso arraroa eta agian bortitza izan daitekena. Beraz, bai gauzak aldatu dira eta lehenengo poso izan zen justu konturatzen hastea bera hori gertatzen zela. Eta gero, bueno, gure artean hitz egiten hasi ginenean, emakume musikari hauek konturatu gehien errepikatzen zirela fenomeno batzuk oso antzekoak gizonei gertatzen ez zitzaizkienak, eta orduan saretze horrek berak indar handia eman zigun ere. Eta usteet, urteak aurrera joan diren neurrian gero eta proposamen gehiago atera direla eta oso interesgarriak direla, baina, ez ezagun aztu oraindikan proportzioan askoz gutxiago gerala. Gauzak aldatu dira, baina oraindik badago asko aldatzeko. Hori da, bai, eta postu teknikoetan ere asko botatzen dira faltan emakumeak, bai soinu teknikan, argi teknikari bezala, baita promotore bezala, manager, mota desberdinetako antolakuntza postuetan ez ditugu emeste emakume ikusten, zer esanik ez igual bateriaren atzean edo horrela rol konkretuago batzuetan kostatzen da gehiago oraindik. Eta publikoaren aldetik nabari izan duzu aldaketa? Nola definituko zenuke zure publikoa orain? Gertatzen zaigun gauza bat izaten da gizonez osatutako taldeak edukitzen duela publiko bat mixtoa, ez? Emakume gizon, ez bitar edo espektro guztia egon daitekela barruan, eta emakumeen entzulen artean beti egoten dira emakume gehiago gizonak baino, hori da fenomeno kurioso bat gertatzen dena. Zer dagoen horren atzean ez dakit misoginia puntu bat egon daiteken, ze askotan egoten da musika eta gero emakumezkoen musika, ez? Bi atal desberdin izango barira bezala eta bigarren hau emakumezkoentzat izango baritzu ezela, baina gertatzen da leku guztietan, futbola eta emakumezkoen futbola, podcasta eta emakumezkoen podcasta, guk ere badaukagu joko naizeneko podcast bat eta gertatzen zaigu. Orduan, pentsatzen dut gizarteak ere hartu beharko gintuzkela pixkat serio eta ez katalogatu nesken gauzak karpeta hortara, badelako infantilizatzailea eta diskriminatorio hori egitea. Baina, hori nik, ez da gauza bat molestatzen hauena emakume gehiago pentzutea ulertzen dut, eta gainera askotan igual gehiago empatizatu dezaketez emakume askorekin. Orduan, ez dakit, zenbakiak horiek dira, eta ez dakit, pentsatu dezaket nondik etorri daiteke, baina hori, ni oso gustora nago lan ere entzulekin, eta musu bana, entzule guztientzako. Eta adinaren arabera, ze adin motatakoak dira? Denetik esango nuke nire adinaren bueltan daudela entzule gehienak, 34 urte ditut, eta hor dago kanpai bat osatzen du ez entzulegoen. Estadistika horrek eta hor dago nire adina eta beste piramidean bekalderago daude bai helduagoak eta bai gazteagoak. Eta, diskora itzulita, hainbat lekuetan egon zara disko berria hau aurkezten, ezta? Non egon zara eta noiz? Lehenengo egin dituen solasaldi musikatu batzuk, nahi nituelako azaldu diskontzo den gauza asko agian bidean galtzeko beldurra izan ezakenak edo, eta orduan egin dituen hainbat solasaldi, adibidez Iruñakoa Laban izan zen Uxu Herriekin, Baionan ere egin genuen, Bilbon, Gasteizen, Donostian eta bar. Eta oso esperientzia polita izan da, ze topatu dut olako espazio nahiko goxo bat eta sentitu dutena erosoa izan dela
bueno, ba, diskoko errai guzti hauek kontatu ahal izateko, eta gero urriaren 19an hasi genuen bira Oñatin egindako lehenengo kontzertuarekin, gero ura bere bidean beken egindako kontzertuen baitan ere aukera izan genuen emanaldia, bueno, horretik kontzertutxo bat edo, bueno, 5 kantako emanalditxo bat egin ahal izateko, eta gero azken joan den asteburu honetan egon gera Gasteizeko Jimila zaretoan eta Oreretako Leku Oranetoan. Eta nola sentitu zara zure lana lehen aldiz taula gainean emanaldia egiten? Ba oso ondo, hasieran urduritasunak bueno, normala den bezala horregon ziren, baina azkenean bueno, ba hori horrek ere badu bere xarma, ez? Hainbeste lan eta hainbeste denbora eman digun zerbaitek, bueno, ba, funtzionatu dezan, dena ondo atera dadin, eta ba hortxe genduen oso konzentratuta eta alik eta horren egiten saiatzen, eta kontzertuak aurrera joan diren neurrian, espero dugu pixkat baretzea urduritasun hauek, baina azkenean kontzertu bakoitzak eduki du bere xarma berezia, eta beraz, azkenean denak bizi izan ditugu era oso intenso batean. Eta jendeak nola hartu du aldaketaz beteriko lan berri hau? Bueno, pentsatzen dut denetik egongo dela, eta egongo dela gustatu ez zaionik, eta ere esaten didate, zegatik abestezu autotunearekin ja afinatzen badezu autotune gabe, ez, hori komentario tipiko bat izan daiteke. Eta, bueno, ja, ezakit, hau atzaldu behar izatea bera, ja, bueno, iaia divertigarria egiten zait, azkenean autotune ez delako efektu bat baino gehiago, ez, azkenean gauza estetiko bat da, eta bueno, reverra edo delaya edo txorusa edo distorsioa edo beste edo zein efektu bezala, bat gehiago da, baduzka horrelako hater batzuk eta pixkat ja grazia egiten dian zehazera, ez, horrelako gauzen aurrean erresistentzia hauek topatzea, eta banekien gainera aldaketen aurrean egongo zela gustatuko ez hitzaionik, baina bueno, pentsatzen dut ondo maite nagoenak ulertu behar duela, bilaketa baten emaitza dela eta aldaketak egon behar direla presente prozesu artistikoetan, naiz eta pertsona konkretuei ez gustatu. Eta pentsatzen dut, edo pentsatu nahi dut, aldaketekin ere agian orain arte egon ez den jende berri bat gerturatu daitekela, aldaketa horrek motibatuta, pentsatu nahiko nuke. Eta aipatu egun bezala, 29an Iruñera zatoz, zer espero duzu Iruñeko jendeaz? Jo, espero dezakedan honena da behintzat agertzea, kontzertuan jendea topatzea, ez, azkenean guretzat, bueno, bideragarria izateko beti behar dugu jendea gotea, azkenean diskoren atzean ere apustu handi bat dago, eszenografia bat prestatu dugu, eta bueno, hori da bizirauteko behar duguna, ez, publiko bat eukia izatea. Espero dezagun publiko horrek egiten dugunarekin bat egin ahal izatea, gure bidaia hontan sartzea, eta batez ere gozatzea guk gozatzen dugun bezalaxe. Eta Iruña eta gero zer leku geratzen zaizkizu bizitatzeko? Abenduan baditut Bizkaia aldean kontzertu batzuk. 12an Bilboko Kafe Antzokian izango gara. 13an Elekitxon ikusgarri izeneko areto batean, eta gero 14an ja Gipuzkoara goaz, Hondarribira. Eta 23an Arrasateko Amaia Antzokian joko dugu baita ere. Eta, bueno, hori 2024a bukatzeko, eta 2025an ze plan dituzu? Bueno, printzipioz biran jarraitzea da asmoa, eta datak gerturatu ala, iragarriko ditugu kartel berri bat egingo dugu, eta iragarriko dugu non izango geran hemendik aurrera. Bueno, Olatz, jazago galdera gehiagorik, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzu? Ez, mi esker elkarrezketagatik eta hori Indarako sarrerak daudela salgai beraien webgunean, eta hori komentatzeko zuen inguruan ze jende guztia beharko dugu gurekin. Bueno, zuri eskerrak eman, gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta hemendik gonbidapena luzatzen dugu 29an jendea animatzeko. Mi esker. Bueno, ondo segi, Olatz, agur. Eskerrik asko, zuek ere bai, aio.
Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, osteguna, giro eguzkitsua izango dugu. Goi hodei batzuk agertuko dira eta une batzuetan zerua lausotuta geratuko da. Goizean goiz, lanbroa, lainoa eta giro hotza izango dugu. Gero, behin lainoa jasotakoan, goxatzera egingo du eta temperatura 15 gradu ingurura igoko da. Ipar ekialdeko haizea ibiliko da egunaren erdialdeko orduetan. Ostiralaren hasieran hegoaldean laino trinkoa sortuko da eta baliteke Ebro bailarako zenbait lekuetan iraunkorra izatea. Goizean zerua hodei gutxirekin egongo da. Eguerditik aurrera erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak ugarituko dira, baina ez dute bestelako ondoriorik ekarriko. Hego haizea ibiliko da eta Kantauri isurialdeko temperatura maximoek gora egingo dute nabarmen. Mediterraneo isurialdeko maximoetan aldaketa handirik ez da izango, eta lainopean egongo diren lekuetan apur bat jaitsi egingo dira. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Ainhoa Ruizekin gaude. Kaixo, zer moduz? Egunon, ondo. Bueno, Euskara Bideak te diferentziarekin batera Gora Fest 2024 festivala martxan jarri du, ezta? Bai, aurten hasi gara ja azaroaren lehenengo asteburuan hasi ginen, eta abenduaren 2. asteburu arte egongo gara lanean. Eta bueno, zertan datza Gora Fest hau? Begira, dira 9 ikuskizun ezberdin, Nafarroa osotik egingo direnak, 55 emanaldi guztira, bailara guztietan, herrialde guztietan egongo gara euskara banatzen aurren, gazte eta helduen artean. Denentzako ikuskizunak daude eta. Eta zergatik dauka izen hau, Gora? Euskararekin gora egin behar dugulako, ez? Hori ari gara saiatzen egiten, Euskararen hausnarketa bat egin eta gora egin aurrekin eta haien gurasoekin familia osoak. Aurtengoa ez da lehenengo edizioa, noiztik egiten da hau? 2020an edo 2021an, hau da, 4. edizioa uste dut. Eta, Euskara Bideak antolatu eta te diferentziak kudeatzen dugu, momentuz. Eta hori urtero aukeratzen ditugu biztanle gutxi dituzten herriak 3000tik gora saiatzen gara egiten, edo normalean kulturara edo euskarara sarrera erraza ez duten herriak aukeratzen ditugu. Eta nolakoa izan da bilakaera urte hauetan zehar, nola joan dira beste edizioak? Oso ondo, harrera bikaina egiten dituzte herrietan, eta hori, geroz eta ezaguna da jaialdia, geroz eta jendeak gehiago eskatzen digu, ez? Egia da, gero eta xehetasun gehiagorekin aukeratzen ditugula ikuskizunak, eta horrela, euskara maila gutxi duten herrietara emanaldi bat eramaten dugu. Saiatzen gara bai euskara jakin edo ez jakiteko ikuskizun asko egotea, adibidez aurten daukagu Mitxel Santamarinaren Tedisco Festa, horrekin familia osoarekin juerga egiten dute, jakin edo ez dakin euskeraz, magia daukagu, oso modu erraz batean, Iban Algeak itzalmagoak egiten ditu ikuskizunak jendea uler dezan, eta hori, eta gero iparralderuntz, hor testu gehiagoko emanaldiak sartzen ditugu, gazte helduentzako zuzendutak direnak ere bai, eta horrela. Urtero, moldatzen dugu gehiago hobeto programazioa, harrera hobeagoa izateko. Eta zergatik egiten hasi zen, zeintzuk ziren identifikatu zen dituzten beharrak? Hori Nafarroako gobernutik egin zuten, gu bakarrik programazioa aukeratu eta kudeatu egiten dugu. Baina familian euskara lantzearen beharra, eskolatik kanpo herrialde askotan euskara ez dute erabiltzen, A ereduko aurrak batez ere, edo D ereduko hainbat herrietan ere bai.
Baina aisialdirako ekintzak egitea euskaraz, euskara sustatu, euskara bultzatu, eta kalean euskara existitzen dela ikustea, ez? Dena euskararen nazioarteko egunaren inguruan antolatuta. Eta zuek nola moldatzen zarete hau antolatzeko? Zaila egiten zaizue euskarazko ikuskizunak aurkitzea? Bueno, Nafarroan talde askok egiten dute lan euskaraz. Gure ikuskizunak ere sortzen ditugu euskaraz eta gaztelaniaz, eta gero beti gonbidatzen dugu kanpoko Euskal Herriko talderen bat, adibidez aurten Teatro Firulete daukagu eta Nahita produkzioak ere, aurrentzako bi ikuskizun ezberdinekin, euskara maila oso ona duten ikuskizun asko eta konpainia asko daude. Beraz, alde horretatik, zaitasuna dago, hainbeste materiala edukita, batzuei ez esan behar izatea eta bakarrik gutxi batzuekin geratzea. Eta Nafarroako leku ezberdinetan identifikatu duzue aldaketa, harreraren aldetik esan nahi dut? Bai, bueno, urtero ezberdina denez, aurten adibidez, orain arte egin dugunarekin, Tuteran egingo den emanaldira, ja 100 bat haur apuntatuta daude, eta beste urteetan askoz ere gutxiago etorri izan dira. Orduan, bai, nabaritzen da, gero eta gehiago antolatzen direla Herriberako eskolen artean, adibidez. Gero eta zehatzagoak egiten dizkigute eskaerak, ez dakit, baztanen, horrentzako beti antolatzen ditugu gauza, nahiago dugu gazteentzako antolatzea. Horrelakoekin, geroz eta hobeto antolatuta dago, eta gero eta jende gehiago eta publiko gehiago daukagu. Eta edizio honetarako zerbait aldatu duzue, nobedaderen bat sartu duzue? Bueno, aurten, inoiz izan ez dugun masterclass bat daukagu, dantza urbano. Ordubeteko aurrentzako masterclass bat da, Irati Muñoz dantzari eta aktorearekin. Eta oso divertigarria da, oso ondo pasatzen dute ere bai. Eta, bueno, besteak antzerki mota ezberdinak dira, antzerki ikuskizun ezberdinak, baino programazioa gutxi gora berakoa da, ez. Eta normalean hainbesteko luzera dauka? Bai, hilabete oso bat irauten du, hori, beti izanen da azaroaren hasieratik, abenduaren 2. hilabete arte. Aurten egun bat beranduago hasi zen, hor zegoelako azaroaren 1. jaia, baina bai, hilabete oso bat da. Eta zer egiten da, astebururo ekitaldi bat edo bi? Aste osoan zehar egiten dira. Adibidez, ez daukat agenda aurrean, baino larun bat eta igande honetan 8 bat emanaldi dauzkagu, ostiralean beste 2, gaur egongo dira ere bai Zangotzan atzo egon ziren. Bueno, Euskara Bidearen webgunean ikus daiteke programazio osoa eta deskargatu daitezke kartel guztiak ere bai hor ikusteko. Eta noiz hasten zarete honen prestaketekin? Eta nola aukeratzen dituzu herriak? Egia esan, hasi zaizkigu proposamenak iristen, eta gu gordetzen, egia da, ez ditugula oraindik ondo begiratu eta kontrolatu, baina urte osoko abentura da hau, gutxi gora beratzen. Maiatzan hasten gara herriekin hitz egiten, eta zein herrietan egingo den izteko, eta ordurako itxita behar izan ditugu ikuskizunak, orduan, urte osoko lana dela nik esango nuke. Eta, esan duzun bezala, azaroaren 2an hasi zen, eta, 12 egun hauek zer moduz joan diran, ze ikuskizun izan ditugu? Izan ditugu ia ikuskizun guztiak, hasi dira martxan, adibidez Herriberrin egin genuen burua txoriz beteta, oso harrera onarekin, familientzako, atzo egon ziren Kaskanteko eskolan teizko festarekin, eta oso gustora ikusten ziren 100 piko haur dantzan, ia 200 haurrak dantzan Mitxel Santamarinarekin, izan dugu basoa ikuskizuna, Teatro Firuleterena Zangotzan,
Gorritin egon ziren basozaindariarekin Maitane Perezek, bueno, denetarik izan dugu ja. Eta emanaldi bat kenduta arasotxo bat egon zela edapenarekin, beste guztietan jendetza egon da, orduan oso pozik. Beraz, balorazioa positiboa da, ez, momentuz? Momentuz, eta hasi berri gara, ezin dugu mai gainean ezer jarri, baina momentuz bikain. Eta, bueno, zer da geratzen zaiguna, ze programazio daukagu aurre ikusia abenduaren 3 arte? Ba, esan bezala, guztira 55 emanaldi dira, egin dira 10 bat, orduan 55 daukate ikusteko webgunean zein daukaten gertuen, zein nahi duguna da ere bai, ez bakarrik herrikoek joatea ikustera baizik eta inguruko herriek edo asteburu pasa egitera baldin manoa, ez dakit, Portziriakera, nik ikusi ze ikuskizun dauden eta joan ikustera, ez. Eta haur eta gaztei bideratua dago, baina familiak ere parte hartu dezakete, ez? Denetarik dauzkagu haurrentzako zuzenduta daudenak, gazte helduentzakoak direnak, eta gero familiari zuzendutak direnak zehazki. Baina hori, gu gonbidatuko genuke mundu guztia joatera ikustera, dena berdin zaigua adina, dena da oso polita ikusteko, dena da bertigarria eta ondo pasako dute joaten diren emanaldea. Eta zergatik iruditzen zaizue hain garrantzitsua kultura herrietara eramatea? Bueno, guk beti izaten dugu kultura aldatzen duela, ez? Pertsona eta bizitza ikusteko modua eta ez hitzeko oso modu ona da eta divertigarria, mezuak bidaltzeko. Eta hori egiten dugu urte osoan zehar, ez bakarrik gora festen, ez? Guk beti egiten ditugu ikuskizunak berdintasunaren alde edo eskola jazarpena lantzeko, eta, bueno, inklusibitatea, gai garrantzitsu guztiak lantzeko ikuskizunak ditugu, eta, bueno, gora fest ere gure bizitza ikusteko modua zabaltzeko oso modu ona da, ez? Aukeratzen ditugun ikuskizunak beti daukate hor mezu bat, ez? Zeu zer garrantzitsua erakusteko, ez da antzerkia eta kitxo ikusi eta etxera, baizik eta hor pentsatzeak eragiten dugu, ez? Eta, bueno, zer da jaialdi honetaz espero duzuena, geralditzen diren ikuskizunetaz bereziki? Jendea animatzea etortzera ikustera, euskara zabaltzea, euskararekin gora egitea, eta hasieran esaten duena, ez? Familia guztiarekin aisialdian euskaraz egiteko aukera izatea. Eta hau bukatu eta gero, zein da, ze proiekturekin jarriko date diferentziak? Bueno, guk ja datorren astean daukagu beste estreinaldi bat, Kristinaz ikuskizuna. Sartagudan egongo gara 22an, Berriozarren 23an, gaude horregatik nago online, gaudela kontxeguekin egunero. Eta, bueno, eski gora festa parte, beste materiala guztia daukagu hor. Egongo gara bihar Berrizen, Onin eta Antzerkiaren misterioarekin, eta Donostin larun batean, bueno, hori, agenda bete lan dauka. Eta 2025ko agenda hasi zarete ja prestatzen? Baitu, Gabonetako emanaldiak jaitsita, ia denak. Gu berrietako kanpainaren bat daukagu hor martxan ere bai, oraindik dago itxi gabe, ezin dut asko esan, baina, bueno, zeo zer egingo dugu, interesgarria eta polita. Eta, datorren urteko proiektuak ja prestatzen, ze ikuskizunak sortuko ditugun, nori zuzenduta, eta hor gaude, buru belarri. Beraz ez da gelditzen lana, ez? Ez da gelditzen, egongo gara gehiagotan hor Saloa telebistan. Bueno, Ainhoa, ja bukatzeko, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo zerbait ahaztu zaigun? Bueno, aipatzeagatik ikuskizun guztiak doanekoak direla, emanaldi guztiak doanekoak direla, ahalik eta jende gehiago joateko. Eta berriro ere animatu, agenda begiratzera, Euskarabideko webgunean, eta ikustera ze emanaldi daukazuten gertu eta animatu ikustera. Bueno, hemendik luzatzen dugu gonbidapena, jende animatzen den emanaldietara joatera.
Eta zuri berriz ere eskerrak eman, berriro gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik. Zuei aukera hau emateagatik. Bueno, ondo segi Ainhoa, hurrengora arte. Hor. Agur. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker, agur. Agian ez nintzen argia izan, agian ez zuten entzuten, ta nik uste nuen itxu ilunak garbitu nezakeela. Konturatu nintzen aztarna oparitu naute ta eraman dute nirea zen dena. Ditut begira jakin gabe erantzunik ez dagoela batzutan. Ditut begira jakin gabe erantzunik ez dagoela batzutan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.